Hezkuntzan badira hainbat metodologia, hainbat sistema, hainbat irakasteko modu, baino horren azpian badago beste zerbait garrantzitsuagoa eta lehenago landu beharko genukena. Esate baterako, ni aritu naiz urtietan irakurketa erraza bultzatzen. Oso importantea iruditzen zait, irakurtzeko zailtasunak dituzten hainbati laguntzeko. Baino, gero konturatu nintzen, horren azpian bazegoela beste zerbait. Askotan, gazteei eta helduoi, kosta egiten zaigu gero eta gehiago kontzentratzea, fokalizatzea, baretzea. Eta teknika horiek, hau da, baretzeko, arreta ezartzeko, fokalizatzeko metodoak landu ezkero, ondorengo lana izugarri hobetzen zen. Orduan, liburutako bi dira, Susana Sancho irakaslearekin batera idatziak, eta dira ipui moduko batzuk, ze konturatu nintzen askotan, barrua lantzeko beti ipui baten bitartez egiten dela era batea edo bestea. Azken batean psikologia da norbeak bere buruari kontatzen dion istorioa aldatzea. Esate baterako meditazio gidatuekin egiten dena da barruko istorioa pixka bat ukitu, pixka bat berridatzi. Orduan egin deguna da, bereziki aurrentzat eta gazteentzat, baino antzeko egitura dute. Hasieran ipui moduko bat ozen irakurri daitekena, gurasoek, lagun batek, irakasle batek, erabili dezakena, besate baterako klasean. Irakurri dezake ozen, audioak ere prestatzen ari gara, berehala. Norbaitek behar badu edo informazioa edo, lasai eska dezala, ze hori dana doainek emango da. Orduan, audio horiekin, esate baterako, entzun daiteke, ipuitxoietako bakoitzak landuko du ezinbesteko emozioren bat, sentimenduren bat, gai zailen bat. Zaila edo onaz, izan daiteke poza, izan daiteke adizkidetasuna, baina izan daiteke beldurra, izan daiteke lotxa, izan daiteke eriotza. Orduan, gai horiek lantzen dira ipui baten bitartez, meditazio gidatua. Orduan, entzuleak egin behar duena da, entzun eta nahi gabe ere irudimenari aukera eman egan egiteko. Eta gero horren ondoren, planteatzen dira zenbait ipuin jolas edo, dira dinamika moduko batzuk, ipui horrek landu nahi duena sakontzeko. Esperimentatu ditugu jada eta emaitzak oso onak dira. Horregatik gaude hain pozik, jakin hau ez da teoria, hau ez da ea funtzionatzen duen, baizik eta ez, honek funtzionatzen du. Honek izugarrizko mesedeak hartzen du, ze irakasleak gaizki daude, estresa jota, etxita, nekatuta, beraiek ere behar dituzte horrelako bareguneak edo lasaiguneak, eta ikasleek beste hainbeste. Irakasleak erabili ditzake hauek bere burua lantzeko edo erabili ditzake jakina ikasleen egoera hobetzeko. Hor, adibidez, munduko Laster ingo dut bideo bataren inguruan, Ken Robinson, askoren ustez munduko hezitzailerik handienetarikoa bada behintzat, oso gauza polita esaten zuen, galdetu zioten, beak etengabe errepikatzen du hezkuntza eraldatu egin behar dela. Orduan, galdetu zion irakasle batek, zer egin tezaken berak? Eta Ken Robinsonek oso serio begiratu zion, da zantzion irakaslea zea. Eraldatu zeu, zerbait aldatu nahi badeu edo eraldatu, lehenbiziko pausoa da norbeak bere gain egitea lan hori. Eta gero, hori egiten bada askoz erresagoa da aplikatzea munduan, bestela zaila.